Ni ingenieritza informatikoa ikasten nabil eta bigarren mailako proiektu honetan kutsadura akustikoa monitorizatzeko sistema bat garatu dugu. Horretarako mikrokontrolagailu batzun bidez hirietako zarata jaso eta Java lenguaian garatutako aplikazio baten biztaratzen ditugu. Eta gero, aplikazio hau izan daiteke udaletxeetako langileentzat edo herritarrentzat zuzendutakoa. Ingenieritza elektronikako ikaslea naiz eta gure proiektua karte elektriko bat egitea izan da. Honetarako, hainbat plaka montatu behar izan ditugu eta kontrol bat implementatuz errueda kontrolatzea lortu dugu. Kontrol hau abiadura eta korrontearen kontrola izan da. Erronka nagusiena korrontearen plaka ondo funtzionatzea izan da. Oraindik ez dugu lortu guztiz ondo funtzionatzea, baina bidan doa. Hau dena egin ondoren, karta martxan jartzea espero dugu. Ingenieritza mekanikako ikaslea naiz eta gure proiektua zubi altxagarri bat tolesgarria egitea izan da. Emergentzia kasutarako honen diseinua eta funtzionamendua garatuz behin SolidWorks programaren bitartez eta gero etorkizunean honen prototipoa garatuko dugu.